Mugetako migrazio politikak salatzen dituen Jacuz mugimenduak. Ekitaldi egin du Irun eta Hendaia arteko abenida zubian, Baionako auzitegiak euren alde ebatzitako epaia ospatuz eta berehala migrazio politikak aldatzeko eskatuz. Arratsaldeon guztioi, gaurko saioan ere puri-purian dauden hauteskundeak izango ditugu hizpide, hain zuzen ere Lapurdiko hiriburuan 5 hautagaitza lehiatuko dira martxoko hauteskundeetan eta 2 mandatu daramatzan Jean-René Etxegarai alkateak bere 3. mandaturako zerrenda aurkeztu du. Bide horretan 57 lagunek lagunduko diote eta zerrenda hori ezagutuko dugu. Eta guzti hori errepaso eman ondotik, inauterietan ere murgilduko gara, hala nola inauteriak Baionan edota Hendaian izan dira asteburu honetan, maskaradak Altzirikun eta libertimentua berriz Baiguran, Luson, gu, Bolant eta Zirtzien artean ibili gara inauteri giroan. Az dezagun iparraldearen onena. Aho batez eta irmoki, etorkinei elkartasunez laguntzea ez dela delitua aldarrikatu du Jacuz mugimenduak Baionako auzitegiaren absoluzio epaia eskuan dutela. Guk daramaten dugu urte batzuk hori esaten, eta aldarrikatzen, eta Baionako epaitegiak arrazoia eman digu. Argi eta garbi, milaka eta milaka pertsona ginen, eta borroka honetan milaka eta milakaren pertsonen sustengua jaso dugula, eta emaitza positiboa izan dela. Gogoraraziko dugu mugimenduko 7 kide epailearen aurretik pasa zirela, korrikako jendetza profitatuz, 36 migratzaileri Irun eta Hendaia arteko muga zeharkatzen laguntzeagatik, eta epaileak absolbitu egin dituela. Honekin auziperatuek epaiketa etzela soilik 7 herritarren aurkakoa izan esan dute, eta garaipena urteetan zehar etorkinak laguntzen ari diren milaka pertsonena dela adierazi dute. 5.000 baino gehiago autoinkulpazio individualak izan ditugu, 100 bat elkarte, mugimendu politiko, sindikatuen babesarekin batera, eta ikusi dugu Euskal Herriko jendartearena migrazio politika baten alde daudela, eta ez gaur egun Europak eta estatuek ematen diguten politika migratzaileaz arrazistak. Ospakizunetatikat beste behin Mugetako migrazio politikak behingoagatik aldatzeko eskatu dute Jacuzeko kideek. Ezin dugu soilik Euskal Herritik begiratu, baizik eta estatuetatik begiratu behar dela eta Europatik ere begiratu behar dela. Beste politika migratzaile batzuk martxan jarri behar direla eta astapenetik hasi behar dela. Zenta ezin ditugu noski antzi hemen bidasoan hil diren guzti horiek edo inguruan, baina baita ere Atlantikoan edo Mediterraneoan hiltzen diren egunero pertsona guzti horiek. Oraindik ere lanean jarraitu beharra azpimarratu dute bestetik, eta Euskal Herria igaro zein bertan gelditzen diren etorkinak hartu behar direla esan. Zenta esan dugun bezala, askok pasatzen dira eta segitzen dutela pasatzen, baina ez dira Euskal Herrian gelditzen, baina Euskal Herrian gelditzen direnak, ukan behar dute aukera ere, duinki bizitzea eta horretarako badugu lan asko egiteko, izan parraldean edo hegoaldean. Ekitaldiaren amaieran mugimenduaren omenezko murala aurkeztu dute, etapa judizialaren amaiera irudikatzeko eta eskualdeko jendarteari eskaintzeko. Beraz, mural bat egitea iduritu zaigu importantea zela, eta oparitzea hemengo jendarteari, jendarte guztiari eta autoritateei ere eskatzea hemen pareta zikin hori zegoena kendu dugu, margotu dugu mural bat eginez, eta mural hori atxiki dezatela behar den bezala eta txukundu dezatela behar den bezala, zenta ezin dugu antzi bidaso honetan hil diren pertsona guztiei. Orain arteko etapak itxita, Jacuz mugimenduak lanean jarraitzeko prestutasuna erakutsi du eta behar izanez gero mobilizaziora joko dutela esan, Euskal Herriak harrera herria izaten jarraituko duelako. Jakina zen arren Jean-René Etxegarai Baionako auzapezak bere hautagaitza aurkeztu berri du herriko bozetarako Baion, L'Essentiel c'est vous lelopean. Hautagaitzaren zerrenda 57 baionarrek osatu dute, hiriko auzo guztietakoak,
adin guztietakoak eta lanbide anitzetakoak, anistasuna izan du xede. Cette liste, j'ai souhaité qu'elle puisse être la plus représentative possible de ce qu'est la sociologie de cette ville, dans toute sa diversité. Anitza da ere zerrendakideen iritzi politikoa ohiko modura, ezkertiar eta abertzaletatik hasi eta eskuindar errepublikarretaraino. Ezinbestekoa da bereziki estatu mailan eta mundu mailan ikusten da egoera politikoak nahasiak direla, zatiketa gero eta handiagoa dela, mundu politikoa polarizatzen ari dela, eta guk alderantzizkoa eraiki nahi izan dugu gure zerrenda begirako, sentsibilitate politiko guziekin. Hautagaitzaren proiektu nagusiak, kirol eremu berriak, osasungintza indartzea, segurtasuna, justizia soziala, herritarren erosalmena eta herriaren bizi berritzea, dena zentzu komuna ardatz hartuta. Herri baten, hiri baten edo udal baten politika, jambus bat plantan ezartzeko ez da izan behar ezkerrekoa eta ez da izan behar eskuinekoa. Etxe bizitza sozialak arraberritzeko ez da izan behar eskuinekoa eta ez da izan behar ezkerrekoa. Bada zentzu komuna eta guk horren alde egiten dugu eta gure zerrenda zentzu komunak gidatuko du. Baionaren alde eta Ipar Euskal Herriaren alde. Euskarak ere izango du bere tartea hautagaitzaren programan, zerrenda berrian 4 euskaldun, horietatik 3 berriak. Baina euskarak behar du bere lekua ari da, berezkoa zen pixkanaka, baina borrokatu behar gira, eta ni hortan izango naiz, espero dut buruta belarri hortanen eraguntza ekartzeko. Honela beraz, Jean-René Etxegarai egungo auzapezak, prest du bere hautagaitza Baionako auzapez gisa 3. mandatua lortu nahian, martxoan jakingo dugu, 5 hautagaitzetatik nor iritsiko den Baionako herriko etxera. Baigurako libertimenduak Lusoko plaza izan du aurten aterpe. Udaberri kutsuko goizeko eguzki printzen artean, lehenik makillari, dantzari, zirtzil eta kabalkada osoak desfilea egin du herrian barna. Herriko gazteek eraman dute aitzina ekimena, libertitzearen garrantzia azpimarratu dute eta aukera izatearen poza erakutsi. Baigurarentzat bazterrak inajosten ditu pixkat eta beharrezkoa da bai. Hainitzeak ez dute ezagutzen kultura hori eta hainitz herritar berri badira eta dizki konten gira erakustera ze kultura baden gure egian. Dantza lirainez, negu ilunetik udaberrirako bidean lurra iratzartzea helburu, baina baita azken urteetan herrian, eskualdean eta munduan jazoriko gertakarien errepasoa egiteko tenorea ere. Berri ematearen arduradun, zirtzinak. Orain modernizazio garaiohtan eta internazionalizazio garaiohtan ere munduko aferak aipatzen ditugu, nazioartekoak, nazio mailan ere, hegoalde edo iparralde. Eta baina saiatzen gira ala ere beti tokiko historio edo egoerarekin, errealitatearekin lotzen. Libertimentuaren eramaile herriko gazteak, herrituak eta hizkuntzak badute erreleboa. Gazte hainitz eta sustut dena euskaraz, beraz biziki konten gira hori erakustea badela Luson. Baigurako libertimenduan beraz, eguzkia, kabalkada, dantza, musika, bertsoak, oihuak, arrabotxea, irriak eta kantuak izan dira nagusi Lusoko plazan. Datorren asteburuan, Lapurdik lekukoa Bizkaiari emango dio, Markina Xemeinen izango baita libertimentua. Ikus-entzuleok irudi eder hauekin agurtzen zaituztegu bihar arte.